Video honetan ikus dezagun audazitin nola ebakitzen den zati e, bat, nola kopiatzen den hobeto esan da eta nola itxasten den e, kopiaturiko zatia e, beste hau e, da denbora linean beste e, puntu batean. Demagun e, grabazioa egin dugula, hemen, ikusi dugun, hemen ikusten dugun bezala, horretarako beraz hautatzen e, dugu puntua eta horretarako a, beti bezala. E, narraz eraman behar dugu mautatzeko e kopiatu nahi dugun e zatia kasu honetan ez dugu ebakiko baizik eta e kopiatu editatzeko herremintak hemen daude esaten diogu kopiatu kopiatu edarto dagoeneko jakatxean kopiatuta daukagu eta behin hori egin eta gero demagun e nahi dugula hain zuzen e, kopiatu hemen bertan, horretarako hain itxatxi, eta e, itxasteko hemen daukagu pegar, e, itxatxi, e, klik eite madugu, ja automatikoki hor geratuko litzateke e, itxatxita. Honen simplea da, e, nola ipin daiteke nahi zuzen, nola e, jarri aldugun, e, ba beste zati bat e, itsatsita beste toki batean eta e, erratzen bagara kasu honetan bezala demagun gero e, damutzen garela eta kendu nahi dugula e, zati hau ba, oso simplea da, hautatzen da, eta lehen e, egin dugun bezala, kasu honetan ebaki, eta beraz e, lortzen dugu, zelan bait, e, buklea edo kopiatzea zati bat, eta gero ondoren e, beste zati bat, berdina dena, e, elkarren segidan egon daitezen bi zatiak. Horren simplea da, beraz egin duguna e, bideo honetan, ikusi duguna da, e, nola kopiatzen den zati bat eta nola itxasten den beste toki batean eta kasu honetan erratu garenez, ikasi dugu nola e, ba, tartean geratu den, e, hori nola kentzen den, en, ba, ondo lotzeko bizatiak.